Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak, baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaurkoan prestatu behar dugu leka, txistor eta gaznaren fritata. Hau beti gazna erabiltzen dugun ohitua gaude beti merendatzeko eta beti pastakin eta olako gauzakin, baina gaur behar dugu faltzeko gauza bat erresa eta goxoa benetan. Behiak baserriaren ekonomia zuen bere gain, jatekoa, diru sarrerak eta baserriko lanetarako indarra. Erran dugun bezala, leka, txistor eta gazna fritata prestatu behar dugu. Hortarako behar duguna. Betetzeko fritata behar dugu tipula, xeatua, lekak egosiak, 100 gramo lekak, eta txistorra pixka bat, 100 gramo. Gero olioa, baita ere labarroltze, basea egiteko, eta gero piperbeltza, gatza eta esne pixka bat. Horren, hasiko gara. Eta gainetik botako dugu begazna raiatua. Hemen Baztanen aukeratzeko moduan gaude, zen ditugu 3 ikozle egiten dituztenak begazna. Orden, hasiko gara. Lehenik tipula pixka bat potxatzen, suan, olio apur bat botatzen dugu, eta tipula xeatua, txistorra ere botako dugu, dena batera frijitzeko, eta gero leka egosiak gehituko dugu. Biztartean prestatzen aldugu fritata honen basea. Hortarako beharko dugu arroltzeak, esnea, gatza eta piperbeltza. Orden, lau arroltza, gatza, piperbeltza, hau ere al gusto, zuen nahi duzuen bezalaxe. 50 mililitro esne, behi esnea, eta batitzen dugu dena, eta hori izango da gure fritataren basea. Tortilla bezala izan behar da basea. Hau izaigu ja frijitzen dena batera. Ikusten duzuen bezala, tipula txistorraren kolore hartzen du. Eta biztartean prestatuko dugu ere fritataren basea. Hau da, olio pixka batekin. Ikusten dugu berotzen. Eta hortara botako dugu arroltzeak. Gehitzen alditugu leka egosiak. 100 gramo leka egosi. Eta hau
Prest egongo zen, zeltzen aldugu, eta tortilla egingo dugu. Pizka bat basea egiten denean, egiten alduguna da gure rellenoa gehitu. Horrela, gelditu da dena alde batean. Eta, hondarrik, gazna gehitzen dugu. Banatzen dugu pizka bat denean. Eta sue apalago batzen aldugu, tapatu pixko bat, egin arkio. Eta orain egitekin, orkestuko dugu. Gaznak esneak dituen nutriente gehienak laktosa izan ezik konzentratuak ditu. Hori gehien bat gazna egiterakoan galtzen den urarengatik da. Hona hemen gure platera, erabiltzen alduguna afaltzeko, edo sorpresa bat emateko gure umei, eta beraiei jakin gabe barazki pixka bat ere jateko. Horrela. Altzen baztanen 1987 esne behi badirela, leka, txistor eta gazna fritata osagaiak. Betegarriarendako tipula erdi zueztitun, 100 gramo txistor, 100 gramo leka egosi, olioa, oinarako 4 arraultza, 50 mililitro behi esne, gatza, piper beltza, fritatarako 100 gramo behi gazna. Ikusi duzuen bezala, plater bat erresa, goxoa eta denon gustorakoa. Erabiltzen aldena piknik baterako, bazkaltzeko edo afari informal bat egiteko. Ezkonekin.